Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, selektibitatearekin jarraituz, ariketa bat egingo dugu. Ariketa hau, 2010ko ezoiko azterketan sartzen zan. Eta gauza bat galdera da, bi puntu hauen artean plano bat sortu behar dugu. Plano hauek paraleloak izan da. Bai A eta B puntua. Beraz, demagun pi plano hau sortu nahi dugula. Pi plano bat nola egiten da? A isa gehi PI gehi C Z gehi D berdin 0. Plano bat sortzeko bi gauza behar dira. M puntua, puntu hauen erdian dagoena, oso erreza, bien batuketa zati bi eginik, eta gero vektore normal bat. Ikusak egunez, A, kena eginda, vektore normala topatuko dugu. Beraz, bi gauza. Lehena, esan dakoa. A, gehi B, zati bi. Honen batuketa egiteko danok dakigu, isak isakin, iak iakin eta zetak zetakin egin behar dela. Beraz, pizkanak egingo dugu. Lau gehi bi, koma, bat gehi u, eta hiru gehi bat. Hau dena, zati bi. Emaitz hau, 6 bat gehi u lau zati bi. Hemen jarrituz, emaitza hiru u bat gehi u zati bi gehi barkatu koma bi. Hau izan gintzateke M puntua. A eta B puntuen artean dagoen puntua. Bigarrena, zer egin behar da? MA vektorea kalkulatu. MA vektorea kalkulatzeko A-ken A egin behar da. A-ken M berdin. A puntua lau. Lehen bezala, bakoitza berez sinuakin, isa, ii eta zeta. Hau dan eginda, emaitza bat minusu zati bi eta minus bat. Hau izango txateke MA vektorea. Hau egiterakoan, dakigu danak hau biderkatu behar dugula. Orden hemen beste bi bat izango genuke eta berriro lan jarriko nahi bagenu, bi kendu, eta jazta, izango genuke emaitza berdina. Baina hau dana, eginda izango txateke bi ken bat gehiu zati bi berdin sinu hau dana aldatzen zaio, markatu. Minus bat kenu zati bi. Hemen duguna. Oin dan hau esabatuko dut eta gero jarraituko dugu. Aurreko zatean ikusi dugunez, M puntua, erdian dagoen puntua, hiru u gehi bat zati bi, koma bi da. Eta vektore normala, MA, bat minus u zati bi, minus bat da.
hau eginda, behin, ja, pi planoaz erabil dezakegu. Lehen da bizi jakin behar dugu, pi planoan, hau, A izango litzatekela, hau, B, eta hau, C. Baina ikusi dezakegunez, D oraindik ez dugu kalkulatuta. Horretarako kalkulatu dugu puntu hau. Gero ikusiko dugu. Beraz, izango litzateke, bat isa gehi, bat minusu zati bi I gehi, barkatu minus. Minus bat zeta gehi D berdin 0. Lehen esan dakoa, D ez dakigu zenbat den. Beraz, puntu hau kalkulatu dugunez, zenbaki hauek hemen barruan sartuko ditugu eta modu honetan kalkulatuko dugu D. Dakigulako M puntua pi planoan dagoela. Hori dakigunez eta berdin 0 denez, D kalkulatu dezakegu arazorik gabe. Beraz, 3 hemen pi planoa, orduen, 3, bueno, bat, bider, 3 gehi, bat minusu, zati bi, bider, u gehi bat zati bi. Parantesin artean. Minus. Bat, bider bi, gehi, D, berdin 0. Hau nola egingo nuke. Bat bideru, gehi, bat, bider bat. Pizkanak egingo dugu. Beraz. 3, gehi, parentes handia jarriko dugu, bat bideru, u, gehi, bat bider bat, bat, minusu bideru, minusu berbi, minusu gehi bat, minusu. Denon da, udana, zati, lau. Minus bat bider bi, minus bi, gehi, D, berdin 0. Hemen jarrituko dugu. 3 minus bi, bat, gehi, barruko egingo dugu. U eta U badoie. Minus U, berbi, gehi, bat, zati lau. Gehi D, berdin 0. Beraz. D, berdin. Hau, este kaldera kenketa bidez, modua markatu, bat, minus, eta udana berdin. Minus, minus. U berbi, gehi bat, zati, lau. Hau izango litzateke deren balio finala. Vale. Oin, dana hemen barruan sartu izateko. Isa, gehi, bat minusu, zati bi, I, minus, zeta, gehi, honi zeinua datuko digu. Hau behar errazago jarri daike, hau ona biderkatzen, hau holan temen minus jarriko dugu, errazago egiteko. Beraz, minus lau, minus lau gehi U, berbi, minus bat, hau dana zati lau, berdin 0. Eta hau dana, izango litzateke, minus bost, gehi, U berbi, zati lau.
Hona izango etxeteke modu errazean jarrita. Orain beste atal bat dago eta azkeneko atala egingo dugu. Azkeneko puntuan galdetzen diguna, ea posible den plano hau P00 puntuan egotea. Horretarako, U balio kalkulatu behar dugu. U balioa zentxo baldin badauko, puntu hau hemen barruan egongo da. Horretarako lehen atalean bezala, aurreko atalean egin dugun bezala, balio hauek isa, i eta z barruan sartu behar ditugu. Beraz, 0,00 denez, hau, eta hau 0 die. Bakarrik, hau izango genuke. Beraz. Hau egiteko, hau beste kaldera 0. Beraz. Minus bost, minus u berbi berdin 0. Hau beste kaldera eramango genuke. Eta ua berdin erro minus bost izango litzateke. Eta hau ondiokan ez dakigu nola kalkulatu. Beraz, emaitza ez litzateke existituko. Hau izan da dana, ikusi dezakezunez ariketak ez die oso zaiak, baina marrazki eginez ondo ateratzen die. Mila esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.